Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, jantzi botak eta cowboy txapela. Gaur country musikaren nazioarteko eguna da, eta Zergatik gaur, antza denez, Hank Williams, 20. mendeko genero honetako artistarik ezagunenetako baten omenez. Ofizialki 2003an egintzen lehen aldiz egun hau, naizta 1928an hasi zen ospakizuna. Eta beraz, segulako aitzakia ona da Beyoncéren azken diskoko abesti bat jartzeko, gora country beltza. Beyoncé ni bezala egin du. Too hot to think straight, too cold to panic. All of the problems just feel dramatic. Now we're running to the first bar that we find. Ooh, one step to the right, we headed to the dive bar we always. Edozein aitzakia da ona goiurirentzat Beyoncéren abesti bat jartzeko, baina egia da oraingoan baimena emango diegula. Gu ere haserre gaude Beyoncé ez dutelako Country Music Awards sarietara izendatu. Hitz egin genuen saio honetan country beltza kontzeptuaz, eta nola, naiz eta gaur egun zurien estilo bat dela pentsatu oiden, afroamerikarrek sortua den, eta nola sustrai beltzak dituen guztiz. Eta hala ere, nere ustea palean, eta aditu askoren ustetan, arrazakeria hutsa da, urteko country disko salduenak eta hain kritika onak jaso dituenak, izendapen bat bera ere ez lortzea. Oso haserrenago, beraz, aizu, greba egingo dut. Berriz, Tira, txantxetan sandut grebarena, ze grebak gauza serioa dira. Narges Mohammadi bakearen Nobel saridunak eta Irango beste 33 preso politikok gose greba hasi zuten igande honetan. Masha Amini gazte kurduaren heriotzaren ostean sortu den emakumea bizitza askatasuna mugimenduaren 2. urteurrenean. Belo islamikoa ondo jantzita ez eramateagatik atxilotu zuten Masha Amini eta komisarian hiltzen. Masha Aminiren heriotzaren ondoren hasitako protestek hilabeteak irauntzuten eta errepresio bortitza eginez erantzun zien gobernuak. 500 heriotza, 22.000 atxiloketa eta 10 exekuzio izan ziren. Protestek ez zuten gainera agintarien jokamolde aldatu eta apirilean agintariek argi plana kanpaina abiatu zuten. Emakumeak hila estaltzera behartzeko. Mohammadiren hitzetan emakumeen aurkako gerra bada plan hori. What kind of man loves like this? Eta gose grebak aipatuta begira datu bitxi hau. 1931ko irailaren 17an, hau da, gaurko egunez, Euskal Herriko historiako lehen gose greba egin zuten Larrinagako espetxean zauden Bilboko Eusko Gaztediko kideek. Gobernuak emandako agindu baten aurkako protestaldi bat izan zen. Atxilotu baten aurkako kargurik gabe eta 72 orduko epe legala igaro ondoren ere, atxilotuak preso jarrai zezakela ebatzi zuen gobernuak. Baita epaileak ordurako aske uzteko epaia emanda ere. Beraz, protestara jende andana batu zen eta kartzelako zuzendariak dimisioa aurkeztu zuen. Gose greba hasi eta 2 egunera presoak aske utzi zituzten. Rosa Parks metroan zutik handigo zerreban soton Maulen Martin Luther King insomnioarekin gauero zopa
Ba, ipaditzagun protesta gehiago gaurko egunez 2011an Wall Street inguruetan protesta ekitaldiak hasi ziren Occupy mugimenduaren abiarazle izango zirenekin. Occupy Wall Street desberdintasun ekonomikoaren eta bidegabekeriaren aurkako protesta mugimendu bat izan zen. Gutxienez, Amerikako estatu batuetako beste 28 hiritan, Europako hiriburu eta finantzia zentroetan, ala nola Londres, Paris eta Berlinen, eta Hego Amerikako eta Ekialde Urruneko zenbait hiritara edatu zena. Guztira, mundu osoan 750 Occupy ekitaldi baino gehiago izan zirela kalkulatzen da. 10 parte hartzaile gutxi batzuk leku batzutan eta milaka asko beste batzutan. Askok Amerikako estatu batuetako historia garaikideko gertaera eraldatzailetzat jotzen dute. Izan ere, korporazioen boterearen aurkako altxamendu herrikoi batek alderdi demokrata ezkerrerantz eramaten lagundu zuen. Bernie Sanders bezalako politikari baten presidentetzarako kanpaina albidetu zuen eta Alexandria Ocasio-Cortez politikariaren garaipena ekarri zuen. Askorentzat gainera, sare sozialetan ezaugarri horiek izan zituen lehen mugimendua izan zen. Liderrik gabeko mugimendu horizontal bat. Gerora, Me Too eta Black Lives Matter mugimenduen eredu izan zena. She's stuck there singing, baby, don't you close your eyes. This could be our final time, and you know I'm horrible at saying goodbye. But I think of all you... Protesta egiteko modu asko daude. Wall Street okupatu dezakezu edo lapurreta aukeratu dezakezu. 2008ko iraiaren 17an Enric Duran ekintzaile kataluniarrak 39 bankuri iruzur egin ziela jakinarazi zuen. Harrapazank. Kreditu pertsonalen bidez, 482.000 euro desjabetu zituela adierazi zuen. 39 bankuren bidez lortu zituen kredituak. Tartean, BBVA, La Caixa, BSCH edo Deutsche Bank. Diru hori ez itzuli eta eragile sozialen artean banatu zuela adierazi zuen. Duran kartzelan sartu zuten, baina 2 hilabetera aske utzi zuten, emaile anonimo batek fidantza ordaindu zuelako. Ondoren, ihes egin zuen. Enric Duran. Que lideren a quien lucha por el bienestar de todos. Que un constante robo es lo que hacen ellos con el globo. Estallará si no hay cambio por el pasotismo de tantos. Ante tal injusticia rabio. Me ponen de rodillas y me levanto. La televisión es el cáncer que a tus hijos no les alcanza. Mandamases y sus secuaces merecen por lo menos la cárcel. Banqueros que nos dirigen, cual robots a su antojo. Enric nos recordó que no somos pocos ni flojos. Detenido por el mismo estado cruel que vende armas a Israel. Entre a otros genocidas, apoya guerras por suelo. Algunos pa' que se nos escuche, nos dejamos la piel. Nos rapea sobre joyas Pablo Hasél, tiene armas en su estuche. Cuántos presos políticos, cuántos nazis libres, en un país donde mandan... Ba, guk lapurtu, minutuak lapurtzen dizkizuegu batzutan. Beraz, goazen gaurko gonbidatuak aurkeztera berandu baino lehen. Leire Intzamungia izango dugu gurekin berehala. Ofiziozko abokatuen lanbidea ezagutuko dugu berarekin. Eta Izortze Santin Gomez gure ezagutzak eraustera dator. Bazenekiten sartze prozesua ez dela lineala edo graduala, baizik eta ziklikoa. Gero xeago kontatuko digu. Maia Lenteiabide Barkero gure musika irakasleare ere badator, aurrekoan errepasoa eta gaur azterketa. Tira, eta dagoeneko entzungo zenuten atzo preservatibo bat aurkitu zutela Eusko Legebiltzarreko areto batean lurrean. Kondoia zorrotik kanpo eta korapilo batekin itxia zegoen. Erabilita edo... Guk geure teoriak dauzkagu eta zuekin elkarbanatu nahiko genituzke. Tira, Bairaiak 17 ditu gaur eta aste artea da entzuleok. Ongi etorri, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, ona? Baita zuei ere. Ondo? Txarrak enduta bai. Zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon, Goiuri? Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 819 ditu, iraiak 17, goizak 10 eta 17, eta Julenek nahi luke 37 urte izan, baina gaur 38 ere erori da horrelaxe konk! Konk! Zoriona, Julian! Eskerrik asko. Sartu zeigula, gure txintxarria.
Konk. Bai, gaur Julen Goiketxe Orbegozoren urte betetze eguna da, eta tira, gero bazkaltzera gonbidatu gaituela esan du, beraz, pozik gabiltzamen, bai. Ez gaitu gonbidatuko. Baina joango gara. Ordainarazi egingo didazue. Digo bidatu bere. Izagoa. Izagoa, bai, gero karteratera eta zaplazteko kasigua. Bere karterak bai iten dula konk. Egunon entzuleok, hau da bigarren kafea, naiz irratian zarete, bai. Hogeita zazpia bestiko disko bat egin da. Nominaziorik ez jasotzea, gorra da gero, Bueno. Hala ere, ontaz hitz egin behar dugu egun batean, Iker Gurrutxaga gonbidatuta gurera, Ados. Aurrekoan aipatu nuen zerbait berarekin, eta berak ere ez zuen oso ondo ulertzen. Urteko country disko salduena izan da. Salduena izateak ez du esan nahi onena denik, baina kritikari askok ere, aipatu dute, zein ona den diskoa eta zein influentzia dituen, eta ze estilo nasketa, eta countryaren oinarrietara bueltatuta besti batzuk, modernogok beste batzuk, eta hala ere, country music sarietara ez du izendapenik jaso Beyoncék. Osaren agoni honekin, baina tira. It's a lot of chatter in here, but let me make myself clear. Maite duten tartea dator, eta noski, Julenen urteak izan da, berari utziko digo, maite dutekin abiatzea. Iha! Gaur ere. Iha! Nik, begira, maite dut, pasaden larun batean, Ordiziako Oiangu Parkean, egintzen After Sun jaialdia, ez dakiten entzako esango dugu, badela Ordiziarrok ekintzak kantolatzen duen jaialdi bat, eta jaialdi horren berezitasuna da, bertan erabiltzen diren gailu, tresna eta gainontzeko guztientzako behar den energia, eguzkiaren bidez lortzen dela, ez? Badute, Ekirrok izeneko hemen esai honetan ere ezagutu genuen proiektua, Ekirrok bizikleta bat da, nola baitere eguzki plaka batzuk dituena, eta eguzkiaren bidez jasotzen den energia hori, transformatzen da, elektrizitate, nola baita esateko, ni bezala ezer ez dakigunok esateko moduan, eta bertatik ateratzen da, edo bertatik hartzen da, esan bezala, jaialdia egiteko behar den, energia guztia. Eta jaialdi horretan, 4 kontzertu izan ziren, eguzki sukaldeak ere izan ziren, bertan janari eguzkiaren berotasunarekin ere nola egiten zuten ikusi genuen, Arantzadi Zientzia Elkartekoek anfibio eta narrastien inguruko hitzaldiak ere eman zituzten, eta hortxe, eguardian hasita iluntzer arte izan genituen, Ixabe taldearen kontzertua, Jaima Orozkoren kontzertua, Gartxotun Sain Letona lagunaren kontzertua ere bai, eta eguna borobiltzeko, Sara Zozaia, formatu akustikoan, Sara eta Antxon izan genituen, eta egun ederra joan zen, eguraldi zoragarria egin zuen, eta jendeak ere ondo erantzun zuen, eta maite ditut, horrelako jaialdiak, horrelako egun pasak egiteko aukera ematen duten proposamenak, eta urte asko opa dizkigu After Sun jaialdiari. Zorionak. Eta After Suna egoten da, Julen? Ez, danik hartu nuen berotua eta erreketarekin, eskertuko nuen antxe, bukaerarako horrelaxe putzu bat After Sunez beteta antxe sartzeko past. Berotu serio hartu genuen, After Suna baino usain goxoagorik gauza gutxik dute. Ez
dakiten usainagoxoa dela, edo nik ja lotu dela, uda, ondartza osteko giro horrekin, baina oso gustokoa dut Aftersunaren usaina. Bai, eta kontua da Aftersuna behar ematen duzunean, zerbaiten beharra baten seinale izaten dela, berotu eder bat hartu duzunean eta ederki hartzen du gorputzak. Egarri denaren zatura, ederra dan bezala xe. Bete-betean jo duzu. Indiokarrak diomendik, egunon gaztiak, baina eskerrik asko, gaztiak gehala gogoraztearen, naiz eta gaur Julen pixkat gaztarotik urruntzen ari den. Mugarritxo bat egin du. Beti atzetik, Nire maite duta da, GBT, Gipuzkoako bertso txapelketa, porra egin dut, nire bikotearekin, zein asmatzen duen gehien bertsolari, en puntuazioa, hortarako WhatsApp taldea bat sortu, berak esan zidan, IAC artista. Bale, Gorka, goatu dai, tarteka puntutxon bat hartzak, komatxon bat, puntuta koma... A ber, ulertzen da, kontua da egin duela WhatsApp talde bat, bikotearekin porra egiteko. Arnaz hartu egin behar da. Ba, hori egia da. Puntuazio ikurri gabe arnaz ezin da hartu eta... Kontua da Gorkari dela irabazten orain ere, Irabazten nago, tragoa edo afarie, zesaria, zansaria. Hori garreza da, irabazi ezkero afaria eta galdu ezkero tragoa. Tragoa, hori da. Indiokarrak Julen nortea galdia, bai, zoriona. Gero bertso bat ingo izut esan du Gorkak Instagrametik. Gorka, idatzi dizut ba, zuk grabatu bertsoa eta biali jazu. Da jarriko egomen zuzenean, zure, Julenentzako bertso berezi hori. Juri zizarandia zina zure maite duta. Ui, zezaia. Zegaldera. Zaila. Zegaldera, zaila, ez didate inoiz egin. Galdera, hau. Eta nik guai zesan behar dut. Ez didate, ez zaiti inoiz egokitu. Hau erantzutea, eta, klaro. Ez tetek herri pentsatu. Pentsatu gabe daukezula, eta hemen aizea, luzatzezun, pixkatola zozo kurritu bitartzen. Aian, zuk kontatu nahi duzu, zure maite duta? Nik kontatuko dizuet. Maite dut, gaur gero izpide izango dugun, kondoi ditxosozko horren ari. Maite dut jendeak sexu bizitza majoa duenean. Eta ez dut emango detaile gehiago, baina azkenan entzun dut jendea, sexu egiten. Barkatu? Bai. Eta pentsatu dut. Entzun duzu jendeak esan dizulako, edo entzun duzu ekintza bera. Entzun dut ekintza bera. Epa! Eta, paretak beti ez dira, nahi genuken bezain zabalak. Eta, pentsatu nuen, aizu, ze ona. Ze sexu bizitza sano dauken jendeak ere, nik uste baduela, zoriontasun puntxu bat, eta dena hobetu inguruan, jendearen bizitza sexual inguruan ona izatea denentzako da nuragarria. Bai, noski. Horian ere maituta jendeak bizitza sexual asegarri, sano, respetuzko, plazerrezko izatea. Ez dakigu legebiltzarrean agertu den preservatibo horrek testu inguru oso hori hartzen duen. Hori ez dakigu. Ez ba. Nik maite dut, nire inguruan entzun duen hori. Bale, baina nola ipatu duzuntzuk legebiltzarreko preservatibo? Bueno, gero legebiltzarreko preservatibo horren inguruan bakoitzak gure teoria garatuko ditugunez, bakoitzak mango diogu gure ikuspegia, ez dakigu harreman sexual sano bat izan. Baina gure teoriak garatuko ditugu. Egingo aldute komisión de investigación noietako bat. Legebiltzarrean. Preservatibo horren jatorria ez da inzaila izango, ez preservatibo horren hondik agertu den jakitea. Bueno, ez ezala egin, esango dut. Esan. Ikerketa hori ez ezala egin egiako tuneletik bera urumeara jauzi zen ertzainaren ikerketa egiten ari den talde berak, ze urteak pasa dira eta oraindik ez dakigu. Espermatozoideak lortuko dira. Hori da, ze gertatu zen beraz, talde horixe bada ikertzen duena preservatiboare bana, agian Julenen 56. urte hurrenean urte betetze egunean jakingo dugu. Ez da asko falta, Bueno, Kabakasen eraiketa ikertu zuena baldin bada, kaso esango dute preservatibo horren barruan dagoena, behiesnea dela. Ez que gaur Pablo Gasel jarri dugu eta beldur guztiak fuera, Ja, piztu zaizu, etorri zaizu maite duta. Abesti hau jarri duzu eta argi dago. Nik maite dut abesti honetan euria entzuten dela. Hori da nire maite duta. Gainerako argiak xorien kantak entzun ditut arian hotz egiten badu. Entzuten duzu entzuleok euria? Ez baduzu euri hori entzuten? Gehiago entzuten da bukaera aldera. Bestiaren bukaera aldera ere gehiago entzuten da egian
Ba, nahi badin bazu Spotifyn jarri eta entzun, baino entzuten da, Baina besti honetan bakarrik? Ez. Ez disko osoan zehar. Bai. Baino, Zinta analogikoaren efektu hori da, ez? baino, niri gustatzen zait bereziki. Kantu honetan. Ia batzutan espazio gehiago bali badago frekuentzia horietan, ez? Ba, gehiago nabaritzen dela. Eta ez baduzu euri hori entzuten, izan daiteke 75 urtetik gora dituzuela, eta ja frekuentzia agudoak galtzen ari dela zuen entzumena, edo, akaso, medikoa izan barri zuela izu, igual, nire entzumenak errepasotxo bat behar du, ze bigarren kafean esan didate, ez du dala, ja, 2000 hertziotatik gora ezer entzuten, eta, kezkatzen hasian ego. Gelduta ikus gaur ere baten. Baina nolabait honi testu inguru emate aldera, hor entzuten den hori, euri soinuaren antza handi hartzen duena. Euriat da. Hale, ez da horri nahi guain zapuztea hemen nire zea, nire maite duta. Nahi zean muteatu segundu batean dola ez izu zapuzten, da spoilerra ez dela, alerta spoiler. Ez. Seri. Ez du kontatuko ja. Bai, kontatuko. Ez du kontatuko. Entzuleo kamarrak eta 29 minutu eta gu bagoaz gure saioa behar bezala abiatzera, baina utziko dizuegu, janela bat honen azken minututxo gozatzen, eta eguzkia zeruan badugu ere, euri soinuarekin nolabait badatorren negu hori imaginatzen. Janela ireki bat zugana behar nauzunean aramana barnerazko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko zaintzeko zure minarindu nahi nuke. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night when things aren't black and white. And the troubadour, remember 24. Bizitzako egoera ezberdinek abokatu baten zerbitzuak erabili beharrean jar gaitzakete. Egoera galbidetzen badu, guk aukeratu dezakegu akaso gure interesak defendatuko dituen abokatua nor izango den. Baina beste hainbat kasutan, arrazoi ezberdinak medio, ofiziozko abokatu bat jartzen da. Gaurkoan ofiziozko abokatuen jarduna gertutik ezagutu nahi dugu, eta horretarako, langintza horretan diarduen Leire Intza Mungia gonbidatu dugu bigarren kafera. Askotan entzun izan dugun kontzeptua da ofiziozko abokatuarena, baina nik nugu behintzat ez daukat argiegi zeintzu diren beraien lanaren egiteko edo funtzio nagusiak. Egunon eta ongi etorri Leire. Egunon ikukote. Esan du nik ez dauzkadala argiegi ofiziozko abokatu baten funtzioak edo bere jardunaren ondin orakoa zeintzu diren, gizartean zuk uste duzu, zu ofiziozko abokatu bezalari zarenaren aldetik, ez dagoela argiegi zertan diarduen ofiziozko abokatu batek? Bueno, argi edo ez argi nik usten dut badaola hor nahasmena, ez? Batzutan pentsatzen da ofiziozko abokatua ez dula lana behar bezala egiten, eta jendeak badu uste hoi abokatu partikularrak akaso bere interesak hobeto defendatuko izkiela, ez? Eta, bueno, nik gaur igual uste horiek ez, uxatzea ere banator. Kaso hasteko moduriko onenetako bat, ofiziozko abokatua kontzeptu horrek zer esan nahi duen, edo zer den ofiziozko abokatu bat azaltzea izango da? Hori zuk teknikoki asko zobeto azalduko diguzu. Bueno, a ver, ofiziozko abokatua da, epaitegin eozein egoeran aurren, beti esaten dizue, zure eskubide bat da, defendatzeko eskubidea,
eta galdetuko dizuena izango da, ea nahi dezun abokatu partikular bat izendatu edo ofiziozko abokatua jarriko dizutela bestela. Abokatua ofiziozkoa izanagatik ez daka izan beharrik doako abokatua. Bai, ze batzutan esaten da, bueno, nik ez dut ezer behar eta jarri mesedez ofiziozko abokatua. Karo, ofiziozko abokatua doakoa izango da edo ez, dituzun diru sarreren arabera. Eta ez dakit, ofiziozko abokatuaren langintza horretan ari zaretenok, ez dakit, abokatu guztiak izan zaitezkete ofiziozko abokatu lanean aritu zaitezketenak, edo nola egiten da aukeraketa hori, edo nola da prozesu hori? Bai, berez eskatzen dana da, gutxienez 3 urteko esperientzia aukitzea abokatutzan, eta gero ere gauzatu barra daukezu diplomatura bat, edo master txiki bat, praktika juridikoak egitea, hoi ustez 2 urte inguru izaten dela. Lehen behintzat dala zan, eta bain ere olako zerbait dela usten dut bai. Behin hori beteta, hemen oaindik lehen garai baten derrigorrezkoa zan abokatu guztientzat ofiziozko txanda hauetan egotea. Gaur egun ez, aukeratu ezakezu ofiziozko abokatuen txandan egon edo ez, bai. Eta zure kasuan, hemen Gipuzkoan Tolosan daukazuzuk zure bulegoa, ez dakit, ofiziozko abokatu langintza horretan aritzen zaretenean, lurralde historikoka doan, provintziak eskualdeka nola egiten duzuelan? Partido judizial bakoitzeko, hemen Tolosan gaude adibidez 15. Egia da, Tolosan, azkeneko urte hauetan abokatu asko jubilatu dira, berriak gutxi sartzen aigea, eta nabaritzen nahi da, lan volumena handitu egin zaigula gaudenon artian. 15 ofiziozko abokatu gaude oain hemen Tolosan, eta gu gea, txiloketak daudenian, eta guardiak betetzen ditugun abokatuak. Eta pentsatzen dut, zuk guardia itzaipatu duzu, guardian zaudenean, alakoren batean iritsiko da, ez? Deia edo ez dakit nola izaten den, eta askotan, bote prontoan iristen diren egoerak izango dira, eta hoiek kudeatzeko pentsatzen dut, epet batzuk edo, denbora tarte batzuk edo izango dituzuela, epaitegira joateko, kasu ezagutzeko, kasu horren inguruko asetasunak eta aztertzeko, nolako izaten da, kasu baten prozesua. Pentsatzen dut, kasuistika ezberdin asko egongo direla, baina gutxi gora bera. Normalian, epaitegia tortzeko badakagu, pare bat orduko margena, edo komisaldegia juteko baita, behin deia jasotzen dezunean lemailen etortzen zea, ez? Demagun ordu biak, 3 goizaldea telefonoa jotzen dunean, abisatzen dugu ertzainak, txilotu bat dago, eta mesedez etorri. Eta, hortara bertaratzen gea. Ez, zalantza nuenik, zuzenbidearen inguruan, daude atal ezberdinak, alor ezberdinak, ez? Batzuk izan daitezke ezagite, zibilean adituak, besteak lan gaietan, eta zui, ofiziozko abokatu bezala, horrelako atxiloketetan, eta egokitzen zaizuen alorra, penala izaten da, zibila izaten da, denetari tokatzen da? Atal desberdinak daude, atxiloketak adibidez penalak dia, beti dia penalak. Baina badaude, ofiziozko abokatua izan zaitezke, lanbide zuzenbidean, izan zaitezke zuzenbide zibilean, txanda desberdinak daude. Pertsona bat ofiziozko abokatua eskatzea juten danean, motiboak desberdinak izan daitezke salatua izan dalako, izan daiteke banandu egin nahi dulako, eta atalak desberdinak dira bai. Eta hor izaten da ez, ofiziozko abokatu izan eta erabat horri bere denbora eskaintzen dion abokaturik, eta bada beste alorretan akaso espezializatu izan, baina ofiziozko abokatu izate horretan, bere denboraren partzela bat edo egokitzen duenik, ez? Bai, eta jende asko dago ofiziozko abokatu izatea eusten diona, segia esan, lana da berezia da, potentea da, gertaera batzutan gordinak izan agatik ere, asko ikasten dien egoerak dira, ez? Eta badakit nik jende asko ofiziozko abokatua eri eusten diola
horregatik, ez? Lana berezia dalako. Eta puntu batean, igual ere militantziatik edo arduratik, ez? Ni abokatua naiz eta abokatu izatearen barruan, ez dakit, behar dut, ez? Sentitzen dut ardura hori nolabait gizartearekiko hor egoteko ere, ez? Bai, kontribuitzea, ez? Nei asetzen nauena askotan da, nundi kontribuitu dezaketen, ez? Eta abokatuen arten ere pertsona bakoitzak bere moduak ditu, ez? Baina netzako askotan ofiziozko abokatuan lana da ulermena ematea eta entzutea. Ze kalian edo parian topatzen dituzun pertsonen perfilak, bizi nahiko zaurgarria daukaten pertsonen adia, ez? Abokatuaren ofizioan esango nuke badagoela, ez? Edo esango diguzu badagoen edo ez, askotan norbait kontraesanean, ez? Abokatu izan eta norbaiten defentsa egin behar, bere eskubideak defendatu behar, eta kaso egin duen horrekin zuzeu moralki ados ez egote horretan, ez? Eta hori, pentsatzen dut hori ere landu egin beharren zerbait dela, ez? Bai. Eta ez da erresa, eta aldi beren esaten duguna, ez? Berak defendatzeko eskubidea du, eta guk bide hortan laguntzen diogu, ez? Eskubidea du, eta aldi beren akaso egin du. Ez dakagu ez dare txisteraik, ez? Hortik magia egiteko. Eta ze azkar epaitzen den askotan hori kanpotik, ez? Mundu honetaz ezer ez dakigunok, abokatok ez garenok, ez epaile, ze errex sare sozialak hartu eta esatea, adibidez orain, ez dakit, Giselle Pelikoten kasua oso ospetsu egin dela Frantzian, eta nola egon daiteke abokatu bat senarra defendatzen ari dena, abokatua senarra bezain gaiztoa da, bla, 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 horrelakoak oso azkar eta oso errex esaten dira, eta nola ezkaren konturatzen, orain txeleirek esan duna ez, defentsarako eskubide hori existitzen dela. Bai. Hor, Leirezuk aipatu duzu hasieran, harlako sarreran egin dugun definizioaren buelta horretan, akaso jendeak baduela ez, ofiziozko abokatuen ganako, nolabaiteko, ez dakit, komatxo hartan, mespretsua den edo ez duzuela, joango zaretela, hortxe, esaten dena, espedienteak kubrituko dugu, osatuko dugu, eta baina hor ere, pentsatzen duzuk esan duzu ez, hori garbitzera ere bazetazela gaur, eta horren aldarria ere egin behar da ez, pentsatzen dut. Bai, egia da, hemen Tolosan gaudenok, ofiziozko abokatuak geanok, partikularrak ere bagea, orduan, niri akaso ez, deitzen diate noizbait, nik eramate ez deten gai bat eramateko, eta deitzen edo gomendatzen deten abokatua da, guardian dauden abokatuak, partikularki lan egiten duten moduan egiten dutelako, ez? Orduan, bai, eta zaila da, igual, ez, uste hoi kentzea, baina ez daka zentzurik. Eta hor ere, beste aldean, askotan ofiziozko abokatu baten zerbitzuak eskatzen dituen pertsonaren profila ere, komatxo artean badaren nahikoa markatuta edo gizartean bada uste batez, egoera zaurgarrian dagoen jendea, baliabidik ez duenen jendea, baina zuk esan diguzu, bestelako kasuak ere badirela, ez da? Askotan lotzen dugu, lehen aipatu dugu, gauean gertatzen diren atxiloketen inguruko jendea, profil zehaz batzekoa izatera jotzen dugu askotan, eta hoien babeserako lan egiten duzuela, baina kasuak anitzak bezain zabalak eta denetari daude. Bai. Eta gaur egun, interneteko estafen kontukin, edo nork somatzen du beharra, ez, abokatu bat eukitzeko. Hortozik nabil asfaltuan gainetik. Horleire bestela ere pentsatzen dute gertatuko zaizuela nolabait poliziarekin berarekin ere batzutan talkak sortzea, ez? Ez dakite egunerokoan gertatzen den, badakit akaso migratzaileen eskubidekin lanenan dabiltzan abokatuei asko gertatzen zaiela, ez? Nolabait lehen aipatu dugu jurik, ez? Kanpo epaiketa hori ere egiten duela nolabait poliziak zehari zara hau defendatzen, eta pentsatzen duzuei ere horrelakoak gertatuko zaizkizuela askotan atxiloketa baten atzean egon daitekelako, legearen oso giro jatorrean ez da bilen norbait, ez? Eta horrelako talkak eta zuen lana ondo egiez onartu hori ere gertatuko dela, ez?
Bai, ospea ere txarra, ez? Leno esan degun arira, ez? Nola defendatu dezakezu, olako pertsona bat, ez? Eta ulertzen dut, hein handi baten ulertzen dut, ze bada nahi ere burutik pasatzen zaidan galderatako bat, ez? Nik ere zalantza sortzen dut, aurrian daukaten pertsona hau edo defendatzen nahi naizen pertsona haunek egin du hau, ez du egin, nolatan egin du, jakin da ez, egin dula ez. Eta orduan horregatik ulertu dezaket kanpotik egon daiteken ikuspuntu hoi. Eta, aldibaren gizatasunetik saiatzea baita begiratzen, ez? Pertsona horrek egin duen gertaera tragikoa da, ez ditut bere modua konpartitzen, eta hala eta guztiz ere zer da horratzian, ez? Ze askotan, leno komentatu dugun bezala, historia oso potentiak daude. Agian hori izango da kafesnea ingoxoa izatearen. Aipatu duzu historia potentea daudela, bizitza gogorra pasa duen jende arrakala ezberdinak ere egongo dira horrez, eta pentsatzen dut, genero arrakalak ere, modu nabarmenean tokatuko zaizuela genero arrakalaren arlo horretan, ofiziozko abokatu gintzan kasu asko izango dituzuela. Bai, txanda berezi bat dao, bai? Violentziako txanda berezi bat dao, eta hor beti babesten dana da biktima, emakumea, gero badago beste txanda bat penala dana eta atxilotua defendatzen duna, baina violentziako guardiak bereziki besteak gogorrak baldin badia, violentziakoak oso gogorrak dira. Ze gehienetan familia kontuak dira, umeak tartian, eta badu karga emozional handia guardia horrek, bai. Eta hori kudeatzen pentsatzen du Leire, urteetako esperientziak ere lagunduko duela, ez da hasieran pertsonalki ere asko eragingo dizu, pentsatzen du gerora ere eragingo dizula, baina nolabait ere ikasten du batek sentimentuak nolabait ere momentu batean poltsikoan sartu eta lortzen da hori? Lortu nahi da. Nere helburua ez da momentu hortan akaso sentimenduak poltsikon gordetzea, baizik eta pertsona horrekin empatizatzea eta ikustea, ez da hola bakarrik, eta zilegizkoak diela bere sentimendu guztik momentu hortan, ez? Batzutan izan daiteke haserrea, frustrazioa, pena eta ongietorriak denak, ez? Eta lehen aipatu duzu, zuen lanbidean tokatzen dela askotan, zerbait txarra egin duen norbait defendatu beharra, eta horrek ere, ez dakit, zeuek ere, kanpotik gizarteak nolabait ere epaitzen zaituzte, eta nola defendituko duzu pertsona hori, eta lortzen da distorsio hori alboan ustea eta zure lanean zentratu alizatea, jasaten ari zaren epaiketa sozial hori baztertzea lortzen da? Bai, lehen osan detena, ulertzen dut, eta aldi beren, nire lanan partea bada baita, ez? Eta, ni ez naiz inor juzgatzeko, eta jakitea nik nire lana ez dala epaitzea ez da, ez? Baizik eta berak daukan eskubide bat bermatzea. Defentsa eskubide hori. Zenbat urte, daramatzazuzuk, Leire, ofiziozko abokatu modura lanean? 5 urte, bai. 2009an lizentziatu nintzen, eta segituan hasi nintzen bai lanian. Eta 15 urte hauetako ibilbidean, ez dakit, bilakaeraren bat somatu ote duzun, edo notatu ote duzuen zuen zerbitzuak duela 15 urte gehiago edo gutxiago erabiltzen ote ziren, izan ote den igoeraren bat, ze bilakaera izan du 15 urte hauetan? Bai, nik esango nuke gauetako liskarrak areagotzen nahi diala. Hoi bai ikusten dugu, leno gauak, perfila zan atzerritarra, lapurreta, eta hoen perfila da euskalduna, edo, euskalduna izan daiteke edo kanpotarra, baina gaueko liskarrak
Adibidez, gero eta gehiago ikusten da, labankadak, eta bai bada zerbait, esaten duguna, zerbait aldatzen nahi da, ez? Bai. Eta Violentoak dia gaua. duela 15 urte baino, violentoak gaur egun hori gehiago somatzen duzue. Bai. Bueno. Aritu gara leire ofiziozko abokatu gintzaren inguruan, nik uste dut gako batzuk edo aipatu ditugula, baina zu ofiziozko abokatua izateaz gain familia bitartekaritzan aditu ere bazara. Pentsatzen dut familia bitartekaritzan aritze horren nolabait ere gizartearen argazki bat egiteko ere balio duela, eta pentsatzen dut kasu desente eta kasu ezberdinak ere iritsiko zaizkizu eskuartera. Bai, bueno, hemen dakagu eraldako bitartekaritza zerbitzua Tolosan, eta egia esan guregana etortzen dan jendea ja perfil berezi bateko jendea da. Gure filosofia ez da epaitegira jun eta gerran hastea, ez? Eta orduan guregana datorren jendea ere zerbait berezian bila da behilez. Guretzako familia prozeduratan oinarrizkoa da harremanen zaintza, ez? Naiz eta bikote bat ten erlazioa eten harremana ez da hausten, ez? Eraldatu iten da, eta are gehiago umek daudenian tartian, urte askotan zehar jarraitu beharko dute harremantzen, ez? Eta gure apostua hor da, ez? Bide horiek jorratzea. Ze epaitegian egon daitezke irabazleak, galtzaileak, baina zaurituak bandu guztitan. Bai. Esan duzu, harremana hautsi baiz eraldatu egiten dela. Bai, hortik dator gure izena eralda, ez? Harremanak eraldatzen, bai. Eta kaso hori da zailena jendeari ikustaraztea, askotan jendeak austura bat o zerbait gertatzen denean austearen aldeko apustu egiten du, eta jendeari hori da erakutsi bartzaiona, edo jendeari hori da zailena kaso zuen lanena ulertaraztea, ez da hautsi ez eraldatu egiten dela. Bai, zailena, ze ez zaizu iruditzen erresagoa da serre otea, triste otea baino, ez? Eta azkenen jartzen balin magea aserrean puzo hortan, eta errua bestei leporatzen balin badiogu, gu posizio komodo batian, erodoroso batian gaude, ez? Aldiz, zailagoa da, norbea barrua behiratu eta ikusi zer dan gertatzen nahi dana, batzutan tristea, mingarria, horrek ez du esan nahi ez danik mingarria, ez? Eta, bai, zaiena hori da, bai, norberatik astea, ez? Bestea errua botatzea beharren. Ez dakit, Inigo Goiuri zuek zerbait gehiago galdetu nahi diozuen Leireri, niri egia esan, ofiziozko abogatu gintzaren inguruan nituen zalantzak eta argituta geratu. Bai, argitu ditugu, gauzatxo batzuk argitu ditugu, zerbait... Bai, nahiko nuke. Bai, esan Leire. Bai, zelen ahaztu zait esatia, eta txanda desberdinak daude, eta hoien artean euskarazko txanda da, ofiziozko abokatuena. Eta nik ez dakit jendeak ez dakilako, edo justizia mundu arrotza eta akaso erdalduntzat hartzen dalako dan, ez zaigu askotan tokatzen jendeak euskerazko ofiziozko abokatua eskatzea. Orduan ere deialdia hemendik, aukera hori daola, gure eskubidea dela, euskeraz defendatuak izatea ere, eta hoixen, jakinaraztea. Hori ere esan da geratu da. Leire Intza Mungia, eskerrik asko, bigarren kafean, esan da bezala, dinituen zalantza guztiak argitzeagatik, segi ondo, eta beste batean ere elkarrik usteko aukera dugun. Ondo, mila esker. Goizeko 10:52 minutu izango dira, 6 segundu barru aurrera goaz, hementxe, naiz irratian, bigarren kafean. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dastatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-raino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Pretty woman, won't you pardon me?
woman. Artea eta ekologiaren arteko besarkada. Zuekin guztiekin, simbiosia. Gaurko saioan, Lucia Esker zinemagilea eta Julio Villanueva azibilatzailea izango ditugu gure artean. Laburmetraiaren izenburua Usina da, Eustarrotzen eta Ezkarrotzen, eta bertan esaten zaio Usina elur hautsak mugitzen duen haize hori, dentiska dena gazteleraz. Ainarak bezala ailegatu zaizkin niri emakume hauek, baina gero ikerketa prozesua hasterakoan berehala ikusi nuen gerora jarri izan zaien. Keep Calm and Bigarren Kafea. Ofiziozko abokatuan jarduna ezagutzen aritu gara azken minutuetan, eta oraindik ere gauzak ikasteko gogoz daudenez, zientziari zabaldu behar diogu lehioa segidan. Iaz bezala, denboraldetan ere Izortze Santin Gomezen bisitak izango ditugu tartean behin. Biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea da Izortze, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta zientziaren mundu zabal horretako nobedade bitxikeria eta antzekoak ekarriko dizkigu, horien ingurukoak guk ulertzeko moduan azalduz. Eta gaur, Julenen urtebetetze eguna denez, bereziki interesgarra iruditu zaigu, lehenengo albistea, zahartzearekin zerikusia duelako, Nature Aging aldizkarian argitaratu denez, iruditu zaigu, benetan Izortze, zeharoa proposa zela gaurko egunerako zahartzearen kontu hau, ze Julen hementxe daukagu. Bueno, egunon, lehenik eta bizarionak, Julen. Eskerrik asko, Izortze. Kezkatu naiz, nola da zartzearen kontu hori, azaldu iguzu, pixka bat. Baitu oso ikerketa, kuriosoa da, denok daukagu burua zahartze prozesua dela zerbait lineala edo graduala, poliki goaz zahartzen, Eta ikerketa honetan egin dutena izan da ikerketa multiomikoa, eta hori zerren azalduko dizuet, ikerketa multiomikoa da, molekula mota ezberdin pila bat aztertzen dituztela. Hartzen dute pertsona batzuk adin ezberdinetakoak, eta hartzen dizkiete odol laginak, eta hor RNA, proteina, metabolitoak, eta baita ere hartu dituzte beste puntu batzuetatik biopsiaren bat, ikusteko ze bakterioak egon daitezken. Eta hor, ia 150.000 molekula aztertu dituzte. Ikusteko zahartze prozesua nola ematen den. Eta zer da kuriosoa, hauek ikusi dutena izan da, molekula horietan dauden disregulazioa edo zahartze prozesuarekin erlazionatuta egon daitezken molekulen disregulazioa bi une konkretuetan gertatzen direla batez ere. Eta bi une horiek dira, ea Julen gertu dagoen ala ez, 40 urterekin eta 60 urterekin. Oraindik asko falta zaitu oraindik. Orduan ongi, ni erortzear nago. Baita niri ere asko falta zaitu oraindik. Eta da kasute orduan. Eta, kuriosoa da, justo bi une horretan ikusten dutelako molekula horietan aldaketa oso handiak ematen direla. Berez molekula horiek zarrekin daude erlazionatuta, berez logikoa izan daitezken prozesuekin, batetik adibidez metabolismoa. Eta esate dute, metabolismoan parte hartzen molekula horietan disregulazioa egoteak azaldu ezake zergatik adinarekin zenbat produktu okerro metabolizatzen ditugu. Eta adibide gisa jartzen dute kafeina eta alkohola adibidez, ez? Gero esatu dute, egun adiposoarekin erlazionaturikoak. Horrek ere logika daka, ez? Adina aurrera joan ahala, kolesterol maila altuagoa ditugu, loditzeko joera gehiago daukagu, eta gero azkenik egun konektiboarekin erlazionatutako molekuletan ere, hor 44 urten bueltan, disregulazioak ikusten dituzte. Eta hor erlaziona eduki dezake, muskuloen eta salaren egiturarekin, ez? Indarra galtzearen kontua, edo ere zimurrak agertzearen kontua. Eta gero 60 urterekin ikusten dituzten disregulazioak daude batez ere erlazionatuta sistema immunitarioarekin, ez?
Eta askotan esaten dugu pertsona nagusiak zaurgarriagoa diela adibidez infekzioen aurrean, ez? Horrek ere nolabait logiko luke datu hauek esku artean hartuta. Orain, aipatzen dela beti, ez da, 30ko krisia edo 40ko krisia edo horrelakoak, orain, benetan, badauzkagu bi data, benetan krisi horiek. 40 eta 60. 40 eta 60. Horiekin, hor dator benetako krisia, Así que... Baina, orduan, zalantza da, zuk 44 urte betetzen dituzun edo 60 urte betetzen dituzun urte hori ez pasara urte horretan sartzen, 44tik 60 bitartean berdin egongo zara edo sartzen joango zara, izortzea, hori argitu behar dugu. Bueno, sartzen joango zara, ez? Berez, artikuluan ikusten dutena oso interesgarria da, baina bere limitazioak baditu, bai? Ez dute hartu molekula horien analizia pertsona bakar batean eta ikusi zahartze prozesu horretan nola aldatzen dan, ez? Adin ezberdinetako pertsonetan egin dituzte analiziak, orduan hor nola baiteko artefaktuak egon daitezke. Nik uste dut gerta daitekela 2 puntu horietan nolabait une kritiko bat gertatzea, baina berez zahartze prozesua oraindik ere graduala izaten jarraitzen duela. Bestela imaginatu, ez? 44 urtetan boom bat, 60 urterekin beste boom bat, ez? Ikusten dugu zahartze prozesua ez dela hori berez. Alaren nahi gustatzen zait kontatu barren, goiurik badu kontzeptu bat, eta ez dakit hori izan martzen, iruditu zait hori bere izan martzen. Ez, eta ez dakit zertaz ari zaren. Baduzu kontzeptu bat, dela, badaola jendeak, bapatean, zartzaroa, apegado la vieja. Apegado la vieja. Bapatean, egun batetik bestera, norbait ikusten duzunean, iruditzen zaizunean pertsona bat, astelenean 40 urteko pertsona bat ikusten duzu, eta bapatean larumatean ikusten duzu, eta esaten duzu, iepa, 10 urte zartu da pertsona hau aste honetan, hori gertatzen da. Ez nik esan nahi nuena da, nahi kontzeptua gehiago gustatu zaidala. Hori gertatzen da izortze. Alegia, ez dugu natural aging, ez dugu aldizkarien beharrik, ikerlariak oso ondo zaudete, baina goiurik dio, bere esperientzia empirikotik hori gertatu egiten dela, eta horrela, axioma ezin... Variable bat izan daiteke, agian aurregun ikerketetan goiuri variablea sartu egin behar da. Aizu, gustatzen zait. Goiuri variablea. Goiuri variablea gauza askotarako erabil daiteke. Etzen hori izan nahi nuena, nik izan nahi nuena da, erabiltzen hasiko naizela, norbaitek galdetzen didanean aurpegi txarra duzu, edo ondo zaude galdetzen badit, esango diet, dauzkat molekulak guztiz disregularizatuta. Eta gehatzen zea, earki. Zemu zaude, disregulazio prozesuan dauzkat molekulak. Zu ondo geratzen zara, baina parekoa geratzen da. Galdetzeagatik, haizu? Parekoa geratzen da kezkatuta. Lagumatik hori izaten dit, eta ingo nuke izortzeri WhatsAppa eta izortze barkatu, tartetxo bat baduzu eske, lagumatek hau esan ditak ezkatuta nago. Baina, igual, izortzeke lasaituko ninduke, edo esan, hau prozesu natural bada. Edo kontrakoa, Edo kontrakoa. Vale, gustatu zait, hau Nature Aging aldizkariko albiste hau, baina gehiago ere baditugu aipatzeko, ezta? Bai, vale. Baina, segundutxo bat, goizeko 11 ditugu eta hone batetik bestera azken ordukoaren bila egin beharko dugu saltotxoa. Beraz, akaso momentu hau, inpasau erabiliko dugu, baliatuko dugu, ze iritsi zaigu oso mezu berezi bat. Eta uste dute, akaso hause dela momentua mezu hau gozatzeko. Segundutxo bat, nik badazpada konprobazioat egin nahi dut. Zue jarraitu izketan nahi duzu. Vale. Bueno, orduan Julen, gaur zure urte betetzea ospatuko dugu. Bai. No, nospatuko, bazpada espatu ingo dugu, bihar erabat zartut esnatu behar dugun, eta bazpada ere. Bueno, Julenen urte betetzea dela, eta oraindik erabat zartu ez dela erakusteko, hementxe Gorka Santestebanek bidali digun bertsoa. Zoriona Julen, zarte nahi aiz, zenbat urte gaur ere, eta musikari izan zinena, bibala, bibala baiote, segidezazu hola urte askotan, turra buelta edo ere, bigarren kafean, zaudezu gaur, bihar auskaldun onote, zoriona Julen Goikotxea ere. Eskerrik asko, Gorka.
Hortxe, Gorka Santestebanen mezua, eta esandakoa, goizeko 11:02 minutu ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara egoi belategi lankide antxe dugu. Eta egoi, egunon? Egunon baita zoi ere ez, polita bertsoa. Guazen azken ordukoekin, gaur kamerarik gabe arazo logistikoen ondorioz, ikusleek akaso eskertuko dute bide batez, baina azken ordukoa Madrid aldetik heldu zegu 2020tik lakoako azpiegitura eta garraio sailburu orde den Luis Pedro Marco de la Peña, bere izango delako Adif trenbide azpiegituren administratzaileren presidente berria, Espainiako gobernuak jakitera eman duenez. Pasaren astean kargugabetu zuten Adifeko burua, eta batira, peseri lotutako beste euskaldun bat izango dela hemendik aurrera Adifen ere gogora ekartzea Jose Antonio Santano Irungo alkate ohia dela gaur egun garraioen estatu idazkari ere. Madrilen sartu garenez, Madrilen gelituko gara baita ere esateko alboko esklerosia amiotrofikoaren legea aurrera ateratzeko akordioa erdietsi dutela Kongresuan, PPek, PSOek, Sumarrek eta baita Juntsek ere. Adostutako testuak honako hauek ere jasotzen ditu gaixotasunaren ikerketarako egitura bat abian jartzea elektromendekotasuna dutenei eta kontsumitzaile kalte berei laguntza ematearen aldeko apustu garbia egingo dutela diote eta profesionalen trebakuntza espezifikoa baita beharrezko diru hornidura ere bermatuko dela diote adostasuna lortu duten lau alderdi hauek. Esandakoa, alboko esklerosi amiotrofikoaren edo bestela elaren legea aurrera ateratzeko. Gainerakoan errepidetara begira gaude, goiz nahiko lasai egia esan entzuleok Euskal Errepide saren nagusian, eta une honetan aparteko goraberarik ez hori bai bidelan batzuen inguruan ohartarazi behar bidelanak direla eta Nazional 634 errepidean 40. kilometroan, Deban parean, txandakako zirkulazioa ematen ari direlako une honetan. Gainerakoan 16,5 metro luzerako 16,5 metro baino gehiago dituzten ibilgailuek barkatuko nauzuek kostatzen ari zait eta tira hauek erabat debekatuta dutela aipatu errepidetik pasatzea. Traba guztiekin amaituta, berriz ere konexioa bigarren kafeari eta guraldetik eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioa berritzaldera, gero arte. Eskerrik asko goi belategi, eguerdiko 12etan esan da bezala informazio gehiago, eta poliki-poliki aurrera egiten, eta esan da bezala, jarraitu behar dugu, zientzia kontuetan murgilduta, azken minutu hauetan, deneterik izan dugu, bertsoa, azken ordukoa, eta helduko dugu, esan da bezala, gure gai zientifiko guztiei. Eta segidan, uda honetan izpide eta nahiko azalaparta sortu duen zerbaiten inguruan hitz egin behar dugu. Izortze, Niloaren birusa, bolo-bolo ibili da, uda osoan zehar, batez ere estatuaren hegoaldean egon diren infekzio hoiengatik. Alde batetik zer dakigu Niloaren birus honi buruz Izortze, eta bestetik, ez dakit, honi aurre egiteko txertori zergatik ez dagoen ere, uste dute aipatu nahi duzula, ezta? Bai, Niloaren birusa aspaldidanik ezagutzen den birus bada, bai, 1937 urtean aurkitu zuten lehenengo aldiz Ugandan, bai. Handi geroztik, izena horti dator, hain zuzen ere, Nilo ibaiaren inguruan dauden hegaztietan aurkitu izan dute, bai. Orduan, hemen gertatzen dena da zoonosi bat gertatzen dela, dakizuten bezala zoonosia da animali batetik gizakietara pasatzen den birusa edo gaixotasuna, eta kasu honetan, ikusi izan dena da, hegazti horiek infektatuta baldin badaude eta eltxo batek pikatzen baldin baditu, eltxo horrek pikatzen duenean gizaki bat, pertsona horreri pasa aldiola birusa, bai? Honek eragiten duena gizakietan da gaixotasun bat, Niloko sukarra, pertsona gehienetan gripe baten antza eukiko luke, bai, eta oso kaso gutxitan gaixotasun larria eragi dezake eta hor nerviosistema ikutu eta hor ja arazo larriagoak eragin, ez? Bere zirgarritasuna ez da oso altua, 1 edo 2 da, baina pertsona gutxi batzuetan esan bezala, 150 pertsonetatik batean gaixotasun larria garatu daiteke. Eta zuk esan bezala, uda honetan hor bolo-bolo ibili da, ez? Batez ere Andaluzian eta hortik egon direlako nahiko kasu. Baina ez da lehenengo aldia, ze 2020 urtean agerraldi bat egon zan ere Estatu Espainiarreko hegoaldean, eta hor infekzio asko egon ziren, 8 hildako, orduan,
birusa esan dezagun, estatu espainiarraren hegoaldean egon badagola, eta, bueno, kasu gutxi batzuk eragin ari dela, ez? Eta, propagazioak egiteko zer? Baita ere udan, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak atera zuen ohartxo bat, ez? Normalean, eltzoak propagatzeko oso egokia izaten da, metatutako urak, bai? Normalean nola terrazetan, jardinetan izaten ditugun hor platerak ur gutxirekin, horiek esaten dira oso aproposak birusaren propagazioa emateko. Orduan, esaten zigutena zen, saiatu zaitezte horrelako gauzak ez edukitzen, zuen terrazetan, jardinetan, edo dena delakoa. Eta gero txertoa. Txertoa beti da zerbait, jende guztiak galetzen duna, ez? Eta beti konparaketa berdina egiten dute. COVID-19aren txertoa zehazka garatu zuten, eta beste, eta zenbat. Eta, esan behar da beti ez dela erreza, ez? Eta hemen daukagun arazo nagusiena da, txerto batek bete behar dituen fase guztiak betetzeko saltasuna daudela. Nik kriston txapa eman izuen bere garaian txertuen garapenari buruz, bai, fase ezberdina, fase preklinikoa, lehenengo fasea, bigarren fasea, hirugarren fasea, eta berrez, birus honen kontrako txertoak garatu izan dira, baina ez dituzte agentzia regulatzailean baimenak, hain zuzen ere, fase guztiak bete ezin dituztelako. Preklinikoak animalietan egin izan dira, eta gero gizakietan, ikerketa gutxi batzuk egin dira, lehenengo eta bigarren fasea, segurtasuna eta eraginkortasuna nolabait zehazteko, baina hemen arazoa da, berez intzidentzia oso txikia dela, ez? Orduan, zuk hirugarren fase batean zer da egin behar duzuna, pertsona pila bat zertatu, eta pertsona guztietatik batzuk infektatu behar dira, logikoki, ikusteko ea, txertoa eraginkorra den edo ez zehazteko, ez? Eta hor datora arazoa. Nola gaixotasunaren intzidentzia oso basua den, txertatu behar duzun pertsona kopurua oso altua da, eta orduan, zaila da, hirugarren fase hori aurrera eramatea. Horregatik gaur egun oraindik ere, txerto hori ez da onartu. Beraz, beharko luke, ez dakit, COVID-19aren modura, denbora gutxian kasu asko egotea, eta nolabait ere, histeria puntu bate zabaltzea, txerto horrek, oraindik ere, zabaldu gabe dituen ate horiek azkar zabaltzeko. Hori da, baina hori ere, segurazki, datorren urteetan ez da oso probablea izango, ez? Esan bezala, adibidez, infekzioa pairatzen duten 20% bakarrik garatzen dutelako gaixotasuna, ez da ohikoena. Orduan horregatik zaila da, ez? Eraginkortasuna nolabait zehaztea. Eta gainera, Izortze esan duzunagatik, normalean, edozein gaixotasunekin gertatzen dena, ez? Osasuntsu dagoen pertsona bati, aparteko ezer eragingo ez dion zerbaitek, lehendik ere osasun arazoren bat duenari, komplikazioren bat eragin dezeoke, baina normalean mintzat, eragin gehiagirik ez duen zerbait, eta zari gara. Hori da, eta leno, aurreko albistearekin halko genuke lotu, ez? Batez ere, ze pertsonak eukiko dituzte arazoa, pertsona adinduak. Azken finean, sistema immunologikoa palduta dakatelako, eta horrelako infekzioi aurre egiteko arazo gehiago dituztelako. Baina hola da, zuk esan bezala. Zartzaroaren inguruan genituen kezkak argitu ditugu, Niloaren birusaz ere, zerbait gehiago badakigu, eta txerto ezaren arrazoia ere ezagutu dugu, eta Izortze gaurkorako proposatu zenigun hirugarren gaiari heldu nahi genioke, kasu honetan, immunoterapiaren inguruan hitz egin behar dugu, zeinbat minbiziren tratamendurako erabiltzen da, immunoterapia, kasu batzutan emaitza onak ematen dituena, baina beste kasu batzutan hain ongi funtzionatzen ez duena, ez da? Bai, hori da. Justo, Nature-en publikatu da, beste artikulo bat izan dute izpide, kasu honetan, Nature Genetics-en publikatutakoa. Eta, immunoterapia da, tratamendu bat, zenbait mimizi tratatzeko erabiltzen dana. Eta, zer da immunoterapia, berez immunoterapia da, sistema immunea bera erabiltzea virusa hobeto erasotzeko. Bai, eraldaketa ezberdinak egiten dira, edo farmako ezberdinak egiten dira, sistema immune hori indartzeko edo espezifikoagoa bilakatzeko, ez? Eta berez, estrategia oso eraginkorra da, baina egia da, gaixoen 20-40% ongi erantzuten duela. Eta ikerketa honetan nahi zuten jakin zergaitia, ez? Eta orduan, 450 pertsona inguru, gaixo inguru aztertu dituzte, eta gero emaitzak baliatu dituzte kohorte asko handiago batean, 1400 gaixo ingurun,
Eta hemen ikusi dutena izan da, immunoterapia mota espezifiko bat, erantzun immunitarioaren kontrol puntuen inhibitzaileak deitzen dana, besterik gabe dela, sistema immunitarioaren kontrola inhibitzeko erabiltzen diren farmako batzuk, zergatik ez diren hain eraginkorra pertsona batzuetan. Eta aurkitu dituzten arrazoiak dira, alde batetik, tumorean agertzen diren mutazio kopurua, eta honek logika dauka, ez? Berez, tumoreak esan dezagun egiten dutena da seinaleak bidali. Eta seinale horiek sistema immuneak ezagutu eta modu horretan sistema immuneak alditu tumoreak erasotu. Tumorean zenbatetan mutazio gehiago sortzen dire seinale mota ezberdinagoak dira. Orduan, probabilitate gehiago dago, sistema immuneak arrotz gisa ezagutzeko eta tumore hori erasotzeko. Orduan hori izango litzateke arrazoi bat immunoterapia hobeto edo okerro funtzionatzeko. Beste arrazoi bat izango litzateke tumorea infiltratzen duten T-zelulen kopurua, T-zelulak dira sistema immunitariako zelula batzuk tumorea erasotzen dutenak, eta zenbat eta gehiago egon tumorean, immunoterapia hobeto funtzionatuko luke. Hirugarrena izango litzateke, eta hau pixka teknikoa da, baina TGF-beta deitzen deneko molekula baten kantitatea, zenbat eta altuagoa izan okerro da, ze molekula honek egiten duena da tolerantzia immunitarioa indartu. Tolerantzia immunitarioa da sistema immuneak ezagutzen du propioa bezala arrotza den zerbait. Eta kasu honetan horrek ez luke lagunduko, ez? Eta gero azkenengo biak izango litzateke aurretiaz tratamendua pairatu duten pertsonetan okerro funtzionatuko luke immunoterapia, eta baita ere tumorearen gaitasun proliferatiboa, zenbat eta esan dezagun agresiboagoa izan, logikoki immunoterapiak ere okerro funtzionatuko luke. Orduan, 5 puntu horiek erlazionatu dute immunoterapiaren efizientziarekin. Hor bitxi egintzen lehenengoa esan duzuna, Izortze, tumorearen mutazioek nolabait ere seinale gehiago bidaltzen dituztela sistema immunologikora, eta horrek nolabait ere alerta horiek edo gehiago aktibatzen ditu, eta kaso pentsatuko nuenik tumorearen mutazioak justu agresibotasunarekin zerikusi gehiago izan zezakela, baina ulertu dudanagatik orduan eta mutazio gehiago, orduan eta alerta gehiago dira sistemarentzat. Segun eta mutazioak nolakoa diren. Mutazio horiek eragin behar dutena da tumoreak askatzea neoantigeno berriak deitzen direnekoak. Neoantigenoak besterik gabe dira proteinak edo proteina zatiak berriak direnak eta sistema immuneak arrotzat bezala hartzen dituna. Baina gerta daiteke bestelako mutazio batzuk kontrako efektua izatea, ze normalean tumore zelulek gaitasuna daukate sistema immunetik izkutatzeko. Eta sistema immunetik izkutatzeko gaitasuna ere mutazioen bitartez aldute lortu. Orduan segun eta ze mutazio mota den. Komplexua da asuntoa. Baina aldi beran interesgarria ere bada, ez? Azkenean immunoterapia entzuten den zerbait delako, tratamendu hau entzuten delako, eta kaso ikasturtean zehar ere, balor honetan nobedade gehiago, edo ikerketa bide berriak zabaltzen badira, hoien inguruan ere hitz egin izango dugu. Izortze Santin Gomez, mila esker, aurtengo lehendabiziko kolaborazio honetan, 3 gai hauek lantzeko aukera emateagatik, eta lehen sarreran aipatu dugun bezala, aste batzuk barru, berriz ere izango dugu. Elkarren berri. Ondo segi, aio. Eskerrik asko, Izortze. Haizea bezala Haizea bezala
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da Bigarren kafean, tartean behin, ikertzaile betaurrekoa jazten ditugu. Ikertu izan ditugu historiako arte lapurreta handienak, Arkaitzkanoren heriotza argitu genuen, eta Irulegiko eskuaren testu osoaren interpretazioa ere egitera ausartu gara. Eta gaur bagatoz berriro betaurrekoekin. Agata Goiuri, Maialen Marpel, Julen Ture eta Inigo de Baskerville. Mesedez, ari gara entzuten. Baina, bueno, ze lotxa! Bai, atzoko gertakari bat argitu behar dugu. Atzo, Eusko Legebiltzarreko kultura, euskara eta kirola batzordeko aretoan preservatibo bat agertu zen. Itxuraz, erabilitakoa. Zorrotikat eta korapilloarekin. Ibone Bengoetxea sailburuak urrengo 4 urteotako saiak dituen erronken berri eman behartzuen, baina norbaitek beste plan batzuen. Agerraldia hasi baino lehen, lurrean kondoia zegoela kontaratu ziren bertaratutako batzuk. Beharreari ezin eutxita, argazkietan ikusi ahal izan dugun bezala. Eta handi gutxira, Legebiltzarreko langileak ura paper batekin jaso eta zagorretara bota dute. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Legebiltzarreko iturriek azaldu dutenez, batzorde hasi eta ordu erdi lehenago garbitu dute aretoa. Eta orduan, ez zegoen ezer lurrean. Zun. Beraz, ze gertatu da ordu erdi horretan. Batetik, poztu egin garela. Ze omeren arabera, osasunaren munduko erakundaren arabera, egunero 1 milioi bat pertsonak hartzen dute sexu transmisizko infekzio bat. Eta geurean ere Euskal Herrian medikuek hilabeteak daramatzate ohartarazten preservatiboa ez erabiltzearena edatzen ari dela, bereziki jende gaztearengan. Beraz, norbaitek Eusko Legebiltzarrean kondoi erabili izana, posteko moduko kontu bada. Ez da guna da, jaungoiko jaunak ere berdin pentsatuko zuken. Zeitziote duen honetaz. Bai, eta Iparragirre berari ere, galdetu izan baliote, gai honen inguruan ze pentsatuko zuken, Gernikako Arbola konposatu zuen kantariak, eta Urkullu bera entzun dugu, tristetuta. Tristetuta kondoia agertu delako? Bota dutelako. Bota egin dutelako. Ez dakigu oso ondo, baina tira, kontua da, batzo izan genuela albiste honen berri, eta aritu garela gure hipotesiak egiten, niri sortzen zaidan lehenengo zalantza. Areto hoietan, Eusko Legebiltzarreko areto hoietan, kamerak daude, segurtasun kamerak daude. Beraz, norbait hau da, gela horietara sarbidea duen norbait, ausartuko da benetan bertan larrua jotzera. Zezuk sarbidea balin badaukazu areto horretara, badakizu kamarak daudela, ez? Bai. Agian nik ez dakit kamerak daudela, ez dudalako hor lana egiten, baina sarbidea balin badaukat horrek esan nahi du, bertan egiten dudala lana. Perdon, jakingo nuke. Beraz, ze gusta duzu benetan areto horretan harreman sexualak gertatu direla? Ez dakit. Txesi ezberdina daude, hemen. Zein da zure Inigo, kontatu? Batetik nik pentsatu nuen hau, nazionalisten kontu bazela. Alderdi... Azken ordukoa. Iparragirre Latin lover bat zan. Diote. Zuk esan duzulako, Iparragirreri... Ze pentsatuko zuken. Iparragirrek ze pentsatuko zuken. Europa erdiko gorteetako emakumikin liga eban. Urretxuko aditu batek esaztan zulo danetan sartzen bala buztana. Gure filosofia irakasleak euskera horrek ez du zalantzari sortzen. Beraz, Iparragirre, pox-poxik kontu honekin. Beraz, Iparragirre kuadrilateroaren alde batean, rinaren alde batean, bestean Urkullu.
Urkullu... Agian Urkullu pospesik baita ere, ez dakigu? Ez. Urkullu oso, ez dakit, politikari eta tipo protokolario eta kristau eta uste dut gai hauek sexua egin barden tokietan eta baina legebiltzarrean uste dut... Entzun genuen behin galdetu ziotela ea kalimotxoa edo garagardoa nahiago eta esan zuen ura. Hau batetik izan liteke kanpaina bat nolabait kontra esateko Euskal Herrian ez dela sexu harremanik izaten, hori bada, holako maxima bat segituan esaten dizuela jendea, Euskadi no se folla. Hori ya está, pasatzen moda. Pasatzen, da gainera gezurra zen eta mito bat zen, baina jendeak eta euskaldun askok horri heldu izan zion eta gure kalterako. Baina nire ez maite dutarekin bat egin da, nik sentitzen dut bizilagunek eta badituztela eta entzuten ditu dela eurenzeak eta esaten, ari da jendea bixi-bixi. Nik esango nuke, sexu harreman hori ez dela barruan gertatu. Urruti erez. Epa. Eta hemen gainera leialtasun arazoa dagoela tartean. Abai? Bai. Nire teoria da, preservatibo hori erabilu den pertsonak, saio horren ostean, bere bikotea zaizuela kanpoan. Ados? Eta konturatu dela bapatean, patrikan zuela gordeta preservatibo hori. Orain bota gabe, eta pentsatu duela hemendik atera eta horrekin naiz joango, halako urduritasun kolpeak eman dio, eta erabaki du, antxe, plap, botatzea. Txen, kontua da. Legebiltzarkide bat? Agian, demagun. Legebiltzarkide bat ez kontuta dago? Edo bikotea du. Eta aritu da beste norbaitekin... Larrua jotzen. Bai, hemen garbi dago, larrua... Vale, aritu da beste norbaitekin larrua jotzen. Eta bere bikoteak ez jakiteko, ez hartzeko bere bikotea hori gertatu dela? Edo oso violento egiten zitzaiolako, bere bikotearekin kotxean sartzea, preservatibo bat patrikantzuela, ez, alako zikintasun moral bat sentitu du, eta tolap, hortxe bota du. Eta ezintzun zakarrontzira bota pertsona normalek bezala. Maialen tia bide, egunon? Egunon. Ongi etorri. Osea, eskerrik asko. Pixkat rajoi bat egin duzu, Bai, nastu inaiz. Bai, egin zezak, baina urduritasun kolpe horretan. Nik galdetu indet, legebiltzarreko langile bati. Hola, txain, ze badako hemen lehen mailako informazioa, hau ja kontuz. Hemen beste maila batean ari gara kokatzen. Bigarren kafearen ikerketa zerbitzuetako kide batek zuzenean egin du kontsulta krimenaren edo, gertakariaren estenan lanean diarduen pertsona batekin. Informatiko batekin hitzein dut, lagun bat. Eta galdetu dut ea bazekien ez zer, eta esan ditez, nik ez dakit ezer, ze justu egun hauetan Donostin dagoelako lanean. Baina esan dit, ez dit harritzen, hori lehenengo esan dit. Zehantza, behaiek iten dutela lan beko pixuetan, pues, ganberan ez kontra. Bai, sotoan edo. Hori, sotoan. Eta ni bezala bizilagunan, entzun egiten dut horazpitik? Entzun ez, arrapatu indituzte. Tuturutututurututu! Bai, alio Mariloli. Antza ohikoa omen da, bikoteak harrapatzea petinean edo antzekoetan, eta behin harrapatu dituzte jardunean, eta askotan entzun, nabaritu dutenean igotzen ari dela informatikoak, ai, eta joaten harrapatu dituzte, sarri. Baita ere esan dit, 3.000 langile dela edifizio hortan, beraz oso zaila dela jakitea norena den, edo hori guztia, baina, klaro, nik enekan informazioa zan, areto baten topatutakoa, beraz, baimena behar dezu bertan sartzeko eta hori dana, orduan edo nor ezin da izan. Eta gainera kamerak baldin badaude, pues, ez da egit. Gaza desan baizuet, pelikula guztietan, kamerak beti utxe egiten dute behar den momentuan. Bueno, bai. Bueno, agian informatikoek zerbait izan dezakete. Agian informatikari bat izan da. Agian informatikari batek pixkat gehiago kobratuko du hilabete hontan. Hori ere, bai. Edo informatikari bat izan da, eta norberak itzali ditu kamarak. Esan arabera ez. Bai, etzeskia gauza gertatzen. Ojo, oron, informatikarik ez dute... Esan ditenaren arabera ez, eta nik esan diot, agian, komen izaizue pixuetan gora joatea
eta soldataz gain beste gauza batzuk eskatzen. baina, bai, hori da dakaten informazioa. Osea, antza ohikoa da, osea, legebiltzarrean gertatzen den zerbait da, eta gertatzen da sotoan batez ere. Bueno, baina oraingoan areto baten izan da. Bueno, areto baten azaldu da frogatako bat. Azaldu da froga. Hori sinadura bada. Gehiago azalduko dira. Gehiago azalduko dira? Serial killer. Bai. Bai, gehiago. Serial fuck. Tarotaren hiltzaia bezala. Hiltzaile bat bazen kartak guzten zituen, ez? Hau da... Baina hiltzaia da? Ez. Baina, bueno. Bai. Nik pertsona bat seinalatu behar dut. Izena bizenekin, gainera. Ara. Bai. Izaten da ba, taldean puzkarra, norbaitek puzkarra botatzen duenean, askotan norbaitek esaten duenean, ara? Ui, zeinek bota du puzkarra, usai txarra dago. Hala, lehenengoa hartzen dena izaten dela. Puzkarra bera bota duena. Bai, hori gertatzen da, ez da? Bai. Bale. Zeinek egin du barre besteek baino askoz gehiago? Eta zeinek atera du mugikorra antisorgailuari argazkia ateratzeko? Ikoitz Arrese Otegi, Eusko Legebiltzarkidea, EH Bilduko hezkuntza idazkaria. Bera, Ikoitz Arrese ikusi dut nik kamera atera eta bideoak ateratzen antisorgailu horri. Ikoitz? Zer du esateko Ikoitzek? Zer duzu esateko? Ostra, pentsatu telefonoan zeola, que susto! Ez, harremanetan jarriko gara, EH Bilduko komunikazio taldearekin, Ikoitz Arreserekin entrevista bat nahi dugu. Bai. Ikoitz Arreserekin entrevista bat nahi dugu. Baina, kondoi bara hori bada, hain garrantzitsua da? Osea, esan nahet. Ez da ingarrantzitsua, baina nolabait gure osasun demokratikoa aztertzeko oso garrantzitsua da. Kotilla batzuk zeate. Bai, noski garela. Baina, ez? Aurreko astian, boligrafoen inguruan, jardun genunian, eta harkatzen inguruan, beak esan zigula, slightly interesting edo mildly interesting zala, kondoi erabili bat, mesedez. Kondoi erabili bat Eusko Legebiltzarrean, Eusko Naziogintzaren demokraziaren aretoetako batean. Baina, ja asumitu berdegu toki danetan jotzen dala larrua. Bai? Bai, no? Ez dago leku sakraturik. Bai, no? Ez dago leku sakraturik. Sakristia batean jotzea ere, xarmangarria. Elizan ere jotzen da, Bai. Arantzazuko santutegian ere... Fijo. Seguro, jodera, mes. Bueno. Gazteizen jau dazkena torrotze egiten du, normala. Kurso hasi, ikasturte hasi era, aspaldi ikusi gabeko jendea izango zen atzo, eta... Baina, jazta, gero, bada, iraiak badu gauza bat, oporrostean denok itzultzen gara, edo, jende gehiena edo itzultzen da, ez? Hola, beste azal beltxarango batekin, beltxarandugo batekin, relajatuta, oporren osteko, bada edertasun piko bat uda ostean. Eta normala da, denbora ikusi gabe... Bueno, edo udan lanean bertan geratu direnen artean zerbait sortu da, ez da bukatu eta irailean zehar jarraitu dute. Baliteke. Osa, haike asumitzen gauza pila bat. Haike asumitzen, lehenengo eta behin, 2 pertsonan artean erabilitako kondoi badala. Hori haike asumitzen. Hori azteko. Bai. Zuk esan dezu, gainera dagoela, osa ez dakagu inunlako pistarik kondoi erabili horren inguruan, da hemen egea. Bai, hau... Plot armor bat iten, ez dakala zentzurik. Inork uste badu, hau ikerketa serio bat dela, mesedez, kontrolatuko zinaten aspaldi ez ez. Hemen... Seriotik ez duenek ezer. Teoriak jaso ditugu. Superinteresgarria, eta mengo teoriak jaso ditugu. Teoria batean sekulako utxunea dago. Kale egin du gure entzuletako batek teoria batekin. Ara, zer diote ba? Imaginatu boxekoak izan direla. Kontua da boxekoak ezin direla izan, ze boxeko bakarra dago Eusko Legebiltzarkide. Orduan, izango du arek ere. Boxekoak izan direla... Bueno, boxekoa beste batekin. Hori, interesgarriagoa da. Beraz, honek irekiko luke zubi bat. Boxeko bat izan balimada beste norbaitekin, izan daiteke Espainiako beste leku batzutan eurekin akordioak egiten dituen alderdi bakarrarekin, edo izan daiteke beste norbaitekin. Bai. Eta hor, badago, berriz ere Maialen zu gutxiesten ari zaren garrantzia periodistiko politiko bat. Bueno, inigo, juntzaiteara, galdetu, eta periodistiko politikoa. Bihar handik egiko dugu saioa.
Ni proposamen egin behar nuen, ikasturte atzearran bultatxo bat egin. Eta Kaixo Maitiak babestutako espazio izango da. Ez zoritxarrez Kaixo Maitiak. Kaixo Maitiak agur esango du. Jarriko gara egunkari bat bizulorekin berte iskin batean. Gabardina luze batekin, eta antxe. Ze kristo gertatzen. Osea, 0 eta minus bat arteko eskairetan, hor sotetan, ean hor geisten den. Antxe. Eta hori izan diteke pista. Eta ez bada zer gertatzen, urrongo solairura. Akaso labankadako komisarioaren laguntza beharko dugu. Eta labankadako komisarioa badakizue etxiontako zuzendari den Iñaki Soto zela. Hau, pentsatzen nuen txiste inbertzen nuela, Maialenek esan duelako Sotoetan gertatzen dela. Horreko gorarazi dit. Bale, bukatu da gure ikerketa, argitu gabe, norena zen. Argitu gabe, sorpresa. Bueno, gauza desango izut. Zu Maialen asizarenean hemen informatikaren informazio gurera ekartzen, ikusten nuen, akaso, hau, kazetaritza serioan jarri eta bukatuko genuela zerbait asmatzen. Hau, espekulazio puro iduro. Barkatu, baina tarte hau abiatu dugunean, nork zekien Iparragirre Latin Lover bat zela. Maia Beitiak, bakarrik. Maia Beitiak soilik. Beraz, bai, ikerketa argituta eta datu berriak eman ditugu eta gure lana ondo egin. Gauzat esan dizuegu, polikigoaz urrun iritsi nahi dugulako. Honek jarraituko du, hau ez tamen geratuko. Datorren investigazio tartean, Maia Beitia gurekin izango dugu, eta jarraituko dugu hemen nolabait jakituria nahastu eta ikerketa honekin jarraitzen. Eta ez dugu baztertzen oraindik gonbidatu bereziren bat, legebiltzarkideren bat elkarrizketatzea, dagoeneko ofizialki, bai ez da diezazuekegu, abiatu den ikerketa espazio berri honetan. Bigarren kafeak ikertzen jarraituko du legebiltzarreko preservatiboaren jatorria. Jatorria badakigu zein dan jatorria, baina pixka zehaztasuna era joan gaitezke. Vale. Jatorria ere ez dakigu zen markakoa zen, Baina, preservatibo barruan egon zitekeena hori bai. Goiuri, badakizu Iparragirre norekin eskondu zen, nongoa zen Iparragirreren emaztea? Nongoa? Alegikoa. Ara? Latin Loverra, Goherrian, bastaran hasten. Eta Goiurin etxe azpian, ontzan kartzelean? Begira. Dena dut, Iparragirre dena gautzen du. Connection. Eta noski legebiltzarren pasatzen hori eta gero zentzun zuten, Cigarettes After Sex, Nothing's Gonna Hurt You Baby honekin, egingo dugurrengo minututxoa, eta gauza oso serioetan murgilduko gara, Maialen Tillabide Barkerorekin. Ze duala dan Maialen, etor daiteke hemen akademizismotik hitz egitera nahi duenaz, edo lokatzetan ere ondo moldatzen da, Poliedrika. Bai, eta todoterrenua. Osea, sustuki bitara ez dela. Laughing in the microphone and singing with the sunglasses on to her favorite songs. Nothing's gonna take you from my side. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Finalmente, Jabide, ze girotan murgildu behar dugu gaur? Bueno, galdera. Non kokatuko dugu musika nungoa dela ustezu? Irakurri gabe, mesedez. Bai, irakurri gabe hortan gabiltzan. Ez dut ikusten pantailara ia, Maialen. Letra hundi ez badu jartzen ez dut ikusten, ja. Beraz. Ingaztia etxa hortan. Iskatola ikutu sefardia dauka? Zer? Sefardia. Bueno, bai, baliteke. Goiuri? Ez que goiurik irakurri du. Barkatu, bai. Bueno, bueno, konkretuki Libanora jungo gaur. Konkretuki Libanora goaz. Eta garaia ez da hain garrantzitsua, ez da hain garrantzitsua musikaren aldetik, baina bestela bai da, garrantzitsua esplikatuko dugu gero zergatik, baina hori Mediterraneoaren ekialdera goaz, Libanora goaz konkretuki, eta Libanon konkretuki oinik zehatzago hitz egingo dugu Ziad Rahbaniren inguruan. Ze bai ez nizuela galdetuko bazen egiten norena zen, ze hau benetan hemen terreno hauetan oso ez ezaguna da artista hau. Ziad Rahbani musikari oso garrantzitsua da Libanon, baina bueno, ze kategorietan sartuko zenukete entzun duguna? Hau ze genero den? Bai, ze musika mota da. Herri musika eta jazzaren arteko fusio bat. Folk musika da. Ez da folk musika. Baina Julen gertuago dago, bai. Herri musika eta jazzaren arteko... Halako zerbait, bai. Bueno, orduan, herri musika bada, folketik pixka bat badu, Folka ez da herri musika? Baina ez da folka. Osea, ez da ez jazza, ez da ez folka. Izen espezifikoa daka, gero komentatuko dizuet zer dan. Baina, bueno, jarri zezu bigarren abestia, da ikusiko ez nola oso desberdina den. Eta igual esate zute, hau bai ez dela folka inundik inora. Ados, orentxe. Trampak egiten izkiguzu, osea, nahi dazu guk genero asmatzea lehenengo abestiarekin, baina bigarrena da guztiz desberdina, eta, claro, harrapatzera zoazia. Hombre, claro. Guapísimo. Sí. Bai. Betzaizu gustau? Una aspilla, hemen gauzasko. Nei oso, deser oso sentitzen dute, tamen, ez da genero bat bere baitan, baina abesti askotan gertatzen da, gizon baten ahotsa, lehenengo ahots nagusi bezala, eta atzetik emakumeen ahotsak super deser oso sentiarazten hau. Eta abesti horretan hori gertatzen da. Bai, kontekstua jakingo bat zeren igual etzeren berdina esango, baina bai. Genero askotan gertatzen da, eta... Hasieran lehenengo alizentzun unian baita ere esan zen, ze intensoa, de repente gizonaren ahotsa, baina ez dijoa hortik. Baina, bueno, ala ere. Guazen lehenengo esplikatzera nordan Ziad Rahbani, dela hau guztiaren sortzaia. Ziad Rahbani Anteliasen jaio zen, Libanon, 1956ko urtarrilaren batean. Kurioso iruditu. Ez da jende asko jaiotzen urtarrilaren batean, orduan, pues. Ez, baina jende gutxiago jaiotzen da urteko beste egun batzuetan. Ah, bai? Bai, aurrekoan argitaratu zuten ez dakit non ikusi nuen. Hau boligrafona bezala da. Bai, bai, totalmente. Mindly interesting. Urteko zein egun diren egun ohikoenak jaiotzeko. Eta urtarriak bata etzen ezoikoena. Ez? Ez. Martxoa edo ekaineko egun emaz, seguro. Zenik ezagutzen dudan jende gehiena martxoko edo ekainekoa da. Ezoikoa zari. Ezoikoa, barkatu, baina nastu egin ez, barkatu. Ados, bale, bukatu da Mildly Interesting tartea, guazen Ziad Rahbanirekin, jaiozela urtarriaren batean. 68 urte ditu, ja. Eta oso artista polifazetikoa da, musikaria da, konposatzaia da, idazlea, dramaturgoa, komikoa da baita, eta irrati esataria ere bai, beste gauza batzun artean, da politikoki ere oso aktiboa. Libanon erreferente kultural oso garrantzitsua da, osea, bertan izarroa da, eta ez bakarrik Libanon, Sirian ere bai, eta digamos, inguruko herrialdetan pertsonai ezaguna da. Eta ez bakarrik beregatik, hori, generazio osoek ezagutzen dute, eta da pixkat pertsona intergenerazionala, baina batez ere Rahbani abizena ez da ezaguna Ziadengatik bakarrik, baizik eta bere gurasoengatik.
Asi Rahmani eta Fairuz dira bere gurasoak. Asi Rahmani bere anaiarekin batera, Libanon dauden edo 20. mendean egon ziren antzerki konpainietako bat sortu zuen, oso gutxi zeuden, eta batez ere satira politikoari dedikatzen ziren, Libano bezalako herrialde baten. Horrek dakan implikazioak indore guztia. Eta Fairuz da mundu araberreko abeslari garrantzitsuena. Punto. Oso abeslari garrantzitsua, dauka oso berezia, eta bueno, entzungo dugu orain, eta hemen europeoek ezagutzen dugun abesten ari dena. Melodia hau, bairik ezagutzen dut. Zango, begizke, edarra. Guk etxean bagenuen, garai batean, CD reproduktore bat, eta garai hartan, saltzen zizkigute horrelaxe, ez? CD-aren, reproduktorearen irakurlea edo lente, nola ez dakit nola esaten den? Izaten zuten, irakurtzen zuten lente jo, da, ura garbitzeko CD bat, eta zuen arreko zepilotxo batekin. Bai, nik ere banon hori. Eta CD ura, sartu, playri ematen zenion, eta melodia hau zeukan. Eta zein da? Ez dakit hori, ez dakit. Neretzako da CD garbitzeko diskoaren kanta. Besteek? Hoi da, ez? Bai. Melodia ezagutzen dugu, baina zer den? Mozart, osea, esan klasikoa dago, ez? 40. sinfonia, sol menorrean. Bai. Eta justu entzuten... Eta ez sol sensiblean. Gero itxen guguntaz. Vale. Errespetu bat. Goizean hemen Maialen, sol sensiblea. Talka onda. Danok gauza sol sensible. Legebiltzarren eroi. Batzuk bestean baino gutxiago. Kontua barkatu, nor da Fairuz? Orain entzun deguna justu hau Mozarten sinfonianen arregloa, Ziad Rahmanik egindakoa da, baina bueno, Ziad Rahmaniren aita hil baino nela, Asi Rahmanil baino, hil aurretik, digamos, bai semeak eta bai aitak egiten zizkioten Fairuzi melodiak eta bestiak, eta, bueno, Fairuzek esan dezakegu eukiditula bibide. Bere aldetik egindakoa eta bere familiarekin kolaborazioan egindakoa. Besterik gabe, baina justu hau entzuten egana kolaborazioan da. Eta esan dizuetan bezala, Ziad Rahmani aktivista politikoare bada, da komunista eta ateoa. Eta... hemen ingles ezakat jarrita, baina Popular Front for the Liberation of Palestine. Nola bait, publikoa gure entzuleako katze aldera, berriro gaude hasierako protagonistan, Ziad Rahmanin figuran. Aipatu dugu bere aita, aipatu dugu bere ama bereziki, Fairuz, izenak, bai. Hori da, eta berriz ere gaude semean. Ziad Rahmani, aktivista politikoa. Hori, Palestinaren aldeko taldeetan murgilduta egon da, baina ez modu publikoan, baizik eta modu pribatuan, eta lagundu izan die sarritan, batez ere 70ko hamarkadan bukaeran aldean, Israelek errefusatu kanpu batean egindako atake masakre izugarri baten ondoren, bere kontzientzia politikoa piztu zen, eta urte gutxitara Libanoko Partidu Komunistan izen emantzun, eta naiz eta bere inguru osoa oso erlijiosoa izan, bera ateoa da. Eta erlijioa hain garrantzitsua den herrialde eta kultura batean, pues ez dakit, nahiko posizio, ez dakit nola esan, pixkat, kurioso da nola hain posizio zehatza daukan pertsona batek, nola lortu dezaken herrialde osoan zehar horrelako nespena eta kultura referente bilakatzea, naiz eta politikoki oso kontundentea lerrokatuta egon. Bai, lerrokatuta egon. Eta kurioso da, ze uste, hemen ez dela horrelakorik ematen. Ez hori samarron hemen askok, ospetsu askok, erabakitzen dute ez dutela politika kontuetan sartu nahi, ez bada, ez alde batera eta ez bestera joateko. Eta kontua da, Ziad Rahmanik idazten du. Ez dakit oraindik jarraitzen duen, baina desde luego idatzi izan ditu iritzi artikulu pila bat, Al-Akbar, Al-Nida eta Al-Nahar aldizkarietan, bertako aldizkarietan, bere iritzi politikoa argi eta garbi uzten, baina pertsonai transversal bat da herrialdean zer, guztiek maitatzen dute, egongo da bat gorrotu duena. Baina, eta kurioso iruditzen zaituzte, hemen ez ditzatekela gertatuko. Baita ere,
Libano bezalako herrialde bat, nun gatazkatik gatazkara doazen, pentsatzen dut prioridadeak beste batzuk dira baita. Bueno, Euskal Herrian gatazkarekin zerikusia izango du hain zuzen lerrokatzearenak edo ez, ze esango nuke Euskal Herrian ohikoagoa dela behintzat, bai lerrokatzea eta bai publikoki esatea, ideologikoki ze pentsamendu daukazun, Espainia mailako artistetan baino. Bueno, nik uste hori aldatzen ari dela. Uste dut, azken garaitan artista askok ekidistantzia politiko bat edo lokaztean ez sartze hori ere nolabait hautatu dutela. Bai. Duela 15 urte euskal artista bat askoz inplikatuago zegoen eta askoz ageriago zegoen bere ikuspegi eta bere ideia politikoetan gaur baino esango nuke. Uste dut hori ere soziologikoki eta historikoki ere aztertzekoa dela, borroka armatuaren amaierak eta gauz askok sortu dutela holako happy time bat eta baina bai beharrak bultzatute. Desmilitantzia politiko baterako joera ere egonda. Hori ere ari da aldatzen. Badago sektore guztietan, ez musikan soilik. Desmilitantziarako joera da. Hori da. Orokorra. Bai, artisten. Gizarten. Baina orokorrean arteari nolait egotzi diogun paper eraldatzaile hori edo, pixkat nik uste ari dela aldatzen. Euskal Herrian gari batean indartsuagoa zela edo esango nuke. Hori da nire sentsazioa. Nola etziten denbora gehiagik geratzen, jarrituko dut pixka aurrera eta batez ere esplikatuko dizuet ze genero dan entzun deguna eta proposatu nahi dizuedana pixka bat esploratzeko. Dela jazz orientala. Epa, Julen oso ondo ibili da orduan. Baina ez da nik jarri dioten izen bat, da Ziad Rahbanik berak jarri zion izen bat, ze izan zen lehenengo hau egiten. 80ko hamarkadan hasieran, 70ko bukaeran eta 80ko hamarkadan hasieran, berak erditu zuen nolabait esateko genero hau, eta bere hitzetan da falafel zaporeko hamburguesa bat jatea bezala. Bere hitzetan, ez dira nere hitzak, argi gatura dira, ez dira nere hitzak. Falafela zegoxoa. Bai, aspaldi zen dela jan falafela. Zegoxeak sartzen ari zeiten zuek. Gizu behintzak gertatu zitzaidan falafelekin, hola azkar kontatuko dut. Zegoen Libanoko jatetxe bat zen, Bruselan zegoen, eta zegoen neska bat kanpoan falafelak banatzen publizitatea egiteko. Berandu zen, eta pasan nintzen ni aurretik. Eta neskak eskatu zian, mesedez, gozen ituzke guztiak eta horrela etxera joan naiteke. Eta dena janituen. Pare bat gauza kontatuko ditut. Pare bat gauza kontatuko ditut. Ari ginen Maialen eta jo hemen izketan mikrotik kanpo esan ez aizu. Hemen gai asko dago, mami asko dago, gaur dena egiteko denborarik ez du emango, ez zazu korri egin, eta horren Maialenek esan du, gauza pare bat kontatuko ditut. 10 minutu dozkagu eta lasai jarraituko du. Pixka bat ubikatze aldera hori falafel zaporeko hamburguesarena, Rahbanik esan dizudan bezala zortea izan zuen eta kultura aberatseko familia baten jaio zan eta desente bidaiatu zuen. Baina bidai turistikoak, besterik gabe. Eta bidai horietan konturatu zen bazela garaia eta batez ere gizartean, Libanoko gizartea bazegoela prest justu gerra zibila hasi berri gainera mendebaldeko hainbat influentzia ekialde hurbilekoarekin elkartzeko eta hori da ekarri zuedan viniloan funtsa, ekialdea eta mendebaldean nahastea zerbait originala sortuz. Esaten dezuna, gure belarrietatik esaten dezuna, ezaguna egiten zait eta familiarra egiten zait, baina aldi berean kanpoko zerbait dela nabaritzen dut, hor dago gakoa. Eta ekarri duten vinilo hau, deban egin zen olako egitasmo txiki bat udan, uztaian eta zazpian oso guai ontzana, izan zela vinilo pintxada bat. Ara? Eta herriko jende ezberdinak gure viniloak eraman genitun eta jarri genitun, besterik gabe, eta nik hau eramanun. Beste batzun artean hause eramanun, zerbait ezberdina eramatiarren, eta gustatu zuen, egontzan jendea argazki atera ziona, gero behaien kontura entzuteko taidana, así que nik benetan gomendatzen dizuetan diska da, Judu Nisbi, lasaitasun erlatiboa ditzen da. Eta gainera hori tituluak badauka mamia ere, hori gerra zibil kontestuan ateratako albuma da.
Eta Grezian grabatutako. Beraz, entzuten ari garen obertura hau disko hortakoa da edo zuzeneko bada? Hau ja zuzeneko da. Zuzen batekoa ditzen dela, konkretuki jazz oriental, oriental jazz inglesez. Eta kuriosoa da, dana dago inglesetik jaiota edo inglesetik kontzebituta, baina gero baiak frantzesez eta arabiarrez hitz egiten dute. Hor dago naste borraste bat, mundiala iruditzen zaitena eta kultura ezberdin pila bat elkartzen dituna. Eta da hori, Libanon egindako diska bat, Grezian grabatutakoa, eta orain nik hemen erakusten dizu. Eta gidoian ikusten ari naiz, hemen badela beste elementu bat aipatu behar duguna, nolabait guztioni oraindik jatorri nahasmendu gehiago ematen diona, eta da Antonio Carlos Jobim. Bai, bere inspirazioa handienetako bat da, eta orduan, disko hontan eta beste batzutan topatu daitezke bossa nova arabiarrez. Bossa orientala. Jazz orientala, bossa orientala. Bai, hori da, arabiarrez. Eta da oso nasketa kurioso. Ez da gehien gustatzen zaidan nasketa, onartu behar dut, baina entzutea merezidu. Bai. Ez dakit, da oso lan berezitxoa eta bakarra da, osea, esanet, bakarra da, gero egin diazen gauzak ia gauza askoz modernoagoak eta beste kutsu bat daukatenak, baina hau izan zen lehenengo esperimentua, eta horrela entzun behar dugu. Ez dugu entzun behar gaur egungo belarri batzuekin, baizik eta ordungo belarri batzuekin. Eta ez dakit, merezidun diska da, benetan, Roh Kabir hau, orain bai entzuten ari gara, hau bai da diskoa? Roh Kabir, bai. شي مرق علي بعمري جروح وحروق مش مارق عمخي هيك فصولي مش متوقع منك انت هيك بالذات ومش عم صدق لما بيقولولي entzuten dezuten bezala kontua arabiarrak, hizkuntzak berak badaukanez sonoritate oso desberdinak gurearekiko, eta bueno, ez balimakigu arabiarrez, pues, geroz eta urrunago sentitzen dezu, ez? Igual frantzesez entzuten dezun zerbait, pues, hitz batzuk entzuten dituzu da gertuago sentitzen dezu, edo inglesez, inkluso igual alemanez, baina niretzat behintzat arabiarra izugarri urruti dagoen hizkuntza da, eta horrek exotikoa bilakatzen duen arren, zu entzuten ari zeana, entzun dezu lehenago ziur. Osa, hemengo musika oso antzekoa da. Baina besteko modua desberdina da, melismak desberdinak dira, harmonia egitura batzuk, naiz eta erabiltzen ditugun desberdin egiten dira, hizkuntza ezberdin da, eta horrek asko egiten du. Hemen solo bat, eski jazza da, baina ez da jazza, ez dakit nola esplikatu. Posible dugu entzutea? Interesgarria da, bai, Eta gauza bat, esan behar dizuena, diskontan dauden abesti batzuk gaur egun oraindik abesten dituzte. Oso ezagunak dira, adibidez Bala Walaxi, aurrerago edo hurrengo astean entzungo duguna, niri pila bat gustatu zait, eta hainaiz nire burua ikusten arabiarrez da abesten. Hainaiz letra ikasten poliki-poliki, eta hainaiz ikasten. Datorren astean jarriko dugu pianoa, Ez gaitezen kalentau. Baina, bai, hainaiz nire burua Bala Walaxi, eta arabiarrez abesten. Mesedez, Maialen, kurtso amaitu horretik, entzun nahi zaitu arabiarrez kantatzen gure pianoan. Bueno, igual gehiagi eskatzea da, baina... Ez. Eskatzea libre da. Ez. ematea ere bai, hori esan behar nun, baina bai, benetan abesti ez dakit oso politak dira, eta bai, adibidez Fairuzen abestiak, Ziad Rahbaniren amarenak, oraindik jendea esnatzen da abesti hoiekin, egunero entzuten dira zen abestiak dira, benetan familia ikonikoa da bertan, eta igual Ziad Rahbani bai da gehiago Libanon zentratutako zerbait, baina Fairuz da fronterak zeharkatu dituna. Bai, mundu arabiarrean gehiago oso famatua dena, eta hizkuntza baten, edo abesteko modu baten ahotsa bilakatu zena, hilda dago, dena esan berda. 35 jaio zen. Pakea behar du emakume horrek baita. Eta gainera oso emakume ederra, dena esan berda. Pelazo ere bai? Irudi gutxi daude akaso? Ez, daude, asko daude, baina ez horpegia oso emakume polita, bai, eta kriston ahotsa. وقت المسألة عم بتقول حشوري
ساعة بتعتبرني كتير تقيل الدم وساعة بدك ياني وشي ضروري يا حزين يا تعامل 10 سنين Tira, Ziat Rabaniren Hudu Nisbi, diskoa eta viniloa ekarri du gurera Maialenek, haze vinilo edarra, eta bertako Ruf Gabirekin agurtuko dugu garko saioa. Maialen Teiabide, eskerrik asko eta jarraituko dugu gizon honen musika eta bere amaren musika eta familia honen sorkuntza aztertzen. Primeran, mi esker. Julen Goikoetxe Arbegozo, esan honikek, urte betetzea espatzeko garaia daikela handik lan pixkazekea, ez? Vengo, jo, horna lana dena bukatu, eta gero espatu. Julen Goikoetxe Arbegozoren urte betetzea Maialen 38 urte. Zorionak. Eskerrik asko. Nola ez diazute ezer? Jo, magibu saio guztia zoriontzen eta azken txampanaztu egin zaigu. Zen edo, kartel bat jartzea horrela. Bai. Ez. Goiuri Zeizarandia. Bihar arte. Agur. Zubagoa, zentzuleok. Bihar Maialeni asko gustatuko zaion proiektu bat izango du hemen. J. Fox Quartet. Smooth jazz edo giro horretan murgilduko gara. Hemen gure elkarrizketa akustikoetan. Gainera, laukotean, bateria, baju, teklatu, saxo eta guzti izango dugu. Everything. Eta gauza gehiago, Akaitz Sarasolarekin ere hariko gara. Murgilduko gara berriro ere berarekin baso gintzan eta natura kontuetan. Eta Lander Garrorekin erariko gara, Borderline fabrikaren inguruan, gauza asko izango ditugu bihar zuekin ere elkarbanatzeko, beraz, zaudete hor gurean, goizeko 10:05 hemen, bigarren kafean orain, azken ordukoaren txanda. Keep calm and bigarren kafea.